honetan ikusten zute Zarautzeko ostalari taldeak zurekin, izugarrizko indarrakin datoztela, izugarrizko ekimenak dauzkatela eskuartean, eta horrelako bizitza berezi bat eman nahi diotela gure herriari. Eta ez bakarrik udara begira, baizik eta urtean zehar. Urtean zehar ere badagolako herrian ambientea jarri berrik, eta badagolako horrelako indar bat ekimenak eta antolatzeko. Ezan bezalaxe, ez da bakarrik zagardoa dastatzeko aukera izango, baizik eta musika ere izango dugu, bertsoak ere, bertsoaretzare izango dugu, gure artean, eta guzti hori ni baino beto esplikatuko du Asierrek kasu honetan. Ni bakarrik izan, Zarautzeko turismo bulegotikan, nola ez, horrelako ekimenak beti ongitorrek izaten direla gure herrira, eta berekin elkarlanen oso gustora gaudela. Besterik ez. Bat izan delako, zurekin elkarteko, presentatutan bezala, sagardoguna, hurrengo larunbatean, urtarrilak 22. Egun hau prestatzerakoan bi ardatz jarraitu nahi izan ditugu. Garai honetako aingurea den sagardo berriaren dastaketa herrikoi bat egitea, eta beste aldetikan, gure herrian jaiak edo ekintzak antolatzen direnean, hain ohikoak ez diren plazak edo enparantzei eta ondorioz auzoei gure ekintzak eramatea. Honeko sosketa eta mutxapelketa edo Zarautzeko ikurrina, hobeto esan da. Honetaz, eten txiki bat egin nahiko nuke, zurekin elkarteko partaidei eta zarauztar guztiei eskerrak emateko. Aipatutako bi ekintzek izan duten onarpena oso nahi izan dalako. Mila esker denei. Zarautzko herrian plaza ugari egonaren, gehiena tristeza maregoten dira urte oso gehienetan, eta pixka bat pizteko asmoz, 3 auzotan dauden 4 plaza ezberdinetan sakabanatuta dira sagardo egunean antolatu ditugun ekitaldiak. Horregatik, sagardo egunari herriko plazak bizirik lema jarri diogu. Zurekin elkartekoak sagardo egun hau herriko ostalaria ezagun bati omenaldi xume bat egiteko ere aprobatxetu nahi dugu. Aurten, Telesforo jatetxean hainbeste urtean lanean jardun den Begoña, Etxeko Andrea omenduko da eta berak emango dio hasiera eguerdiko 12 udaletxeko plazan sagardo egunari.